Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, hau zuekin, Semideok aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Zure jakinduri handia jauna, zuk ezartzen diezu bere eginkizuna, bai eingeruei, bai gizon emakumeei. Egizu, zeruan beti zure zerbitzari dituzunak, lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Udaketa bat izan zen zeruan. Mikelek eta bere aingeruek burrukara deitu zuten herensugea. Burrukatu ziren herensugea eta bere aingeruak. Baina ez ziren nagusitu eta geroztik ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amildu zuten lurrera herensuge handia, deabru eta Satan deritzan aspaldiko sugea mundu osoa liluratzen duena. Amildu zituzten lurrera haren aingeruak ere harekin batera. Eta oihu handi bat entzun nuen zerutik. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta errebetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amildua izan baita gure senideen salatzailea, gure jainkoaren aurrean gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotzaren odolaz eta eman duten aitormenaz. Beren bizia ez baitute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zeratenok. Jauna esana? Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Dena? Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Jauna, bioz-biozez dizkizut eskerrak emango.
nire hitzak entzun dituzulako. Eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspestuko naiz zure jauretxe santuan. Eskerrak emango dizkio zure izenari, ona eta leiala zeralako. Zure hitza bai du zure izena egin handiago. Otsegin izunean, entzun induzun, eta nire bihotzean kemena indartu duzu. Eskerrak eman bezaizkia zure jauna lurreko erregeek, zure ahoko hitzak entzutean. Ospa bitzate jaunaren bideak, handia da jaunaren dirdaia benetan. Denak, eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Aleluia, aleluia, aleluia. Koresazue jauna haren gudari talde guztiok, haren nahia egiten duzuen zerbitzari guztiok. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristo Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Joanek Natanael beregana etortzen ikusi zuen eta esan zion, ona hemen egiazko Israeldarra, azpikeriari gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen nauzu? Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen pikupean zeundela ikusi zindudanik. Natanaelek erantzun, Rabi Jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zindudala, esan dizudalako sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko dezu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren engerua gora eta bera, gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Urteroko ohitura, tradizioa mantenduz, hementxe dugu San Migelen, gure Arabako San Migelen irudia bisitan. Irudi historikoa, gure iragana gogorazten diguna, nondik gatozen, nolakoak izan du diren gure herriak, zein izan du diren hemengo ohiturak, hemengo fedea, hemengo bizi modua, aingeruak, hoiek denak gogora ekartzen dizkigu. Halako gainera irudi berezia da, esan genezake, San Migelen irudi gehienak behintzat, agertzen zaizkigu armaren bat, eskutan duela, ezpata, lantza, holakoren bat, honek bestelako itxura dauka ezberdina, aingeru honek. Bizantzion ere beste estilo hontako irudi batzuk eta egoten ziren, aingeruak agertzen ziren, halako objektuak buru gainean zeramazkitela, askotan Bibliak eta holako gauzak, eta gure Arabako irudiak ekialdeko giro hori nolabait ere gogorazten digu, eta buru gainean gurutzea agertzen digu. Nolabait guri edo gure begirada nolabait ere erakarri nahi ez. Eta guri seinalatuz gurutzearen garrantzia. Gurutzea, hain zuzen ere, erromatarren garaian, gurutzea izan duzan tortura instrumentu bat. Erromatar imperioak, garai hartako gaizkileak, edo bere etsaiak zigortzeko, modu izugarrian hiltzeko erabiltzen zen halako tortura instrumentua. Gaur egungo sila elektriko bat edo urkamendi bat edo ikusiko baginu bezala. Efektu hori egiten zuen gurutzeak orain dela 2000 urte. Jesusek ordea gurutzean bere bizia emanez eta gu gurutzean salbatuz, Jesusek erabat aldatu zion esan nahi hori gurutzeari. Gaur egun gurutze ikusten degularik kristautasuna, jainkoaren maitasuna, elkartasuna, gurutze gorria dela, gurutzeak gaur egun justo kontrakoa nolabait adierazten digu. Jesusek bertan bere bizia emanez
guri salbazioa ekarri zigulako. Eta gu gurutzeari begiratu behar diogu gure salbamen ezaugarri nagusi bezala. Aingeru honek ez digu erakusten bestelako armarik, erakusten digu gurutzeak edozein mundu hontako baino arma bortitzenak baino askozaz ere botere handiagoa duela. Ahalmen benetakoagoa duela gurutzeak, hoixe erakusten digu. Gainera irudi honek badu halako lotura berezi bat, oso berezi bat, Jesusen gurutzearekin. Oen dela 1000 urte inguru, Nafarroako errege batek, Jerusalendik, area joan zan gurutzada batera. Pentsat gaur egun Jerusalenera joatea erresa da, vuelo bat hartu eta 5 orduz aiatu gaitezke, Tel Avivera eta gero beste ordu bete eta area aiatu. Garai hartan Jerusaleneraino joatea beste kontu bat zan. Eta area joan zan eta ekarrizun marfilezko kofre batean ekarrizun Jesusen gurutzeko ezpal bat. Eta ezpal hori aingeruari edo aingeruaren irudiari erantsi zitzaion. Horregatik aingeru honek Jesusen gurutzearekin badu halako lotura berezia esan genezake. Beste aldetik ere, lehen esan dut, iragana gogorazten digula. Tradizio, aspaldiko tradizioa degulako. Oso tradizio zarra aingeruaren bisita gure herrietan. 18. mendean, oen dela 300 bat urte, aingeruaren irudi originalaia desgastatua zegoan. Jatorrizkoa egurrezkoa baita, eta hainbeste buelta eginda egurra zegoan desegiteko arriskuan. Horregatik, garai hartako apezpiku batek, Iruñako apezpiku batek, gehienak izaten ziren kanpotarrak, gaur egun ere alezabino, jarri zuten bertako apezpiku bat, bastandar bat, Irigoien apezpikua. Eta berak txikitandik ezagutzen zituen hemen ohiturak, bertako hizkuntza ere, eta berak erabaki zuen. Egurrezko irudiaren gainean enboltorio metaliko hau jartzea. Etorkizunera begira, aingeruak iraun zezan. Eta, adamazki, 300 urte, berak egindako enboltorionekin egin dira erreformatxo batzuk, eta baino, bera ideia, esan genezake, bere ideiak aingeruari beste 300 urte hauek eman dazkio. Guk ere eutsi behar diogu olako tradizio erarroni. Eta batez ere, eta honekin bukatuko dut, aingeruak dira mezulariak. Eta gure aingeruak urtero mezu berbera ekartzen digu. Egoera ezberdinetan. Gure mundua ez dakigu, garai hobeak, garai zailagoak, gerrak, pakeak, lehorteak, uholdeak, denetik. Eta aingeruak beti gogorazten digu. Nor jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Ez, eta gonbidatzen gaitu, ez jartzera gure konfiantza beste inorengan, ez da beste ezerengan. Mundu hontako haundizkiak, gaur egun diran boteretsuenak ere, desagertuko dira denak. Mundu hontako ideologiak aldatuko dira baita ere. Izango dute bere eragina, bere indarra desagertuko dira denak. Baita zientziak eta teknikak eta ez dakigu nora aiatuko gera. Baino, aingerua gogorazten digu jangoikoa bezalakorik ez dagoela inor. Eta berak egin gaituela eta bere premia daukaguna. Eskatzen diogu bada, aingeruari bere mezu hori gure bihotzean gorde dezagula eta gure herria, gure itsasoko herria, gorde dezala gorputz eta arimako gaitz guztietatik. Leon aita santu berri, Florentzio gure artzain eta eri zerbitzari guztien alde. Gaurko munduan, jainkoaren erreinua hitzez eta egitez eraiki dezaten. Eskari ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Euskal Herriaren alde, behar dituen pake, justizia eta elkarbizitza Mikel Santuaren bitartez erdietsi ditzan.
eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Nekazaritzan, abezaintzan, industrian edo beste edozein arlotan lan egiten duten gizon eta emakumeen alde. Jainkoaren arnas sortzailean parte hartuz, mundu hau zuzenago eta ederrago egin dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Itsasoko gure herri honen alde, aurrekoengandik hartutako kristau eta giza balioak kontuan hartu eta zintzo zaindu ditzaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure herrian eta gure etxeetan hildakoen alde, ez beharrez hildakoen guztien alde. Jaun errukitsuak beren hutsegite guztia barkatuta, zeruan betiko asedena goza dezatela. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta behartsu guztien alde, batez ere Mikel Santuaren etorrera gogoz itxaroten duten guztien alde. Beraientzat, haren ikustaldia osasungarri eta konsolagarri izan dadin. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gururren egina, Alleluia, Kristus zaigu Jesus jauna, Alleluia, zure amen izan duena, Alleluia, Iratik iztu da, Alleluia, Zeroro erregina, Alleluia, Alleluia, Kristus zaigu Jesus jauna, Alleluia. Gure otoitz zapalekin espentzen dizugu jauna, gorespen opari hau. Ona bezkazu, aingerue zure aintzaren aurrera eramanik, eta egizu guretzat sakramentu salbagarri. Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jandoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aikar guztiz, santu, jangoiko guzti du beti ereko horri. Eta zure handitasuna gorestea, zure ingeruak eta goi ingeruak ospatzean, beroiei ematen diegu ospeak zu goresten zaitu jauna, eta hoiei aitortzen diegun edertasunak zu neurrigabekoa zedala erakusten digu, eta izate guztia gure goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, du aingeruen taldeak zure santutasuna goresten, eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kantari. Santa dezagun aingeruekin, zeruko banda ederrena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaunon
zera bai jauna, etona santutasun guztien iturri. Santu gizkizua da, hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraziko ala, ogi hartu eta eskerra emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalongo berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin izana. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasunora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea apalian gure semideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok, betiko bizitza iritsi dezagun, Kangoikoen Ama Maria Duartxoarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Sanbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure egarra zerbera zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erregua, egin bedi zure naia, zerua bezala gurean ere. Emaiguzu gaur egunak gako hobia, bakatu gure zorrak, gure bezala gure bakatzea zideu zero. Ez gaitzasun zitetan Atera gaitzazu jauna, guztietatik amai guztu pakea gure egunotan. Zure errukigari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estuatietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaigo dela. Jesu Kristo gure jauna, zure sanada apostoluek pakea guztien dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea ekarri. Arreta eskalde pakea, Arizire izateko pakea, jaunaren maila dituak.
Una dinos estia, Egin dezagun otoioz. Hartu dugun eukaristia honek jauna, indar berri gaitzala, eta zure ingeruak zaindari ditugula, aurrera egin dezagula gure salbameneko bidean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mikel